Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Arratsaldeon eta ongitorri guztioi, Sarasate paseoleko honetan egingo den Sansferrinetako estraineko bertso saiora. Besterik gabe, gaurko protagonistak aurkeztuko ditut, Julio Soto, Aroa Arrizubieta, Maialen Lujanbio eta Xabat Ilarregi. Saioarekin hasteko agur bana eskatuko diogu.
Suziria dugunari, dantzarien jardunari. Suziria dugunari, dantzarien jardunari. Ta guk berriz hankak motel, baina martxa garunari. Hemen gatoz berso batzuk eskaintzea Iruñari. Arratsaldeon hemen gu lau bertsolari, berez ez gatozenak EOA kantari. Freskotasuna jarriz plaza beroari, gatoz aprobetxatuz zaudetela adi, zentzuz letra jartzera zuen doinuari. Batzuek ibiliak uergantakabaz, zuek aspaldi aztu zineten izaraz. Arratsalde ondan oigu gatozi haraz, itzalaren freskuran hautsen dardaraz. Gaur Iruña kantatu nahi dugu euskaraz. Gaur Iruña kantatu nahi dugu euskaraz. Urte osoan gabiltz San Fermin eskeko, egunean bi aldiz batekoz besteko. Ez dugu asko behar zuria jazteko, ta indarrik balego gorputzei eusteko. Gaur astelena da rutina usteko, ez aitzak itxarra berriro hasteko. ¿De qué se llama? Altxa denok favorez, esik zarete baino, altxa. Arrotasun hitzari helduko diogu saio hasteko. Denontzat, bi galdera edo emango dizkizuet, pare bat buelta eman ditzazuen. Lehenengoan, arrotasuna zer sortzen dizuen azaltzea nahiko nuke. Bigarrenean, arrotasuna sortarazi behar lizueken, baino ainolako arrotasunik sortarazen ez dizuen zerbait aipatzea nahiko nuke. Lehenengo bueltan, zerk ematen dizuen arrotasuna edo zer sortzen dizuen arrotasuna, eta bigarrenean, arrotasuna sortu behar lizuekena eta ez dizuena sortzen. ¿Cuántos?
Naiz eta bizilekua gaur daukadan iparrean, epizentru bat badago gure herri naparrean. Nik arrotasun txiki bat badut gaur aitortu beharrean. Ni iruñarra naizela sortzez onean eta txarrean. Nik ordea pasa ditut, hemen soilik 3 egun. Hala ere nola gauden, orain aztertu dezagun. Zeren arro zerk sentitzen hauen, pentsatu ezkero lehun. Bazuek entzun nahi izateak, guzer kantatu nahi dugun. Gure festetan ez dauden sarrisu artifizialak, baizik ta militantzian mamiak eta azalak. Naizta aztuta gauzkan askotan, Pamplona handi zabalak. Ez gara asko, ez gaude ongi, baina ez gara makalak. Nafarrak garela eta bersolaria naizela, gauza asko karrotzen naute badakizuen bezala. Baina zehaztu egin behar da lenda bizitena dela, arrotasuna eta arrokeria gauza ezberdinak direla. Naiz gaur ere ilusioz, esnatu naizen siestatik. Holtza gainean bizi naiz, pozetik baina kezkatik. Bersolaria naiz nizatez, lanetik eta festatik. Horrek arrotu behar ninduke, baina ez dakit, ez dakit. Ahotsak enau arrutzen aitortuko dut lehenik. Naiz eta ez dudan uste, hau seinale txarra denik. Goitik bera gaur txuriz nator, ta beste inorrez hemendik. Arro sentitu behar nintzake, baina lotxa ematen dit. Baluartetik onantzan, bosten bat patrullak hasi, ta poliziak zaldian, eta dron bat egan hasi. Ta ni euskaraz hizketan hortxe, nere kontu ta fantasi. Arro bai arro sentitzen nintzen, baina ez dut adierazi.
non nafarra eta bertsolaria naizenak. Lotsa ere eragin dit denok ditu salbuespenak. Baina gauza bat esan behar du sarri lotsa izan duenak. Ez diezagula gehiegi eragin, bestek pentsatzen dutena. Zatozte Maialen eta Julio, favorez. Iruñeko bi peinakide zarete. Elkarrekin harremanik ez duzuen arren, dezentetan elkartu zarete Gaztelu plazako eraso sexisten kontrako elkarretaratzetan, zuen peinekin joan da. Atzo, uztailak 7, San Fermin egunez, ondoan kokatu zineten elkarretaratzean berriz ere. Hizketan hasi zineten. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Zapigorria behar zuena, orain kolore pestuna, hau izango da festa garaiko, gure trantzerik estuna. Eraso bat da salatu behar bat, eguneroko astuna, hau erritual bat bilakatu da amaierarik ez duna. Peña San Fermin tala unika, kolore gorriz ubela, ez dugu elkar ezautzen baina, ai San Ferminen ustela. Konturatu naiz pankarta hartzen duzula eta dutela. Lotu beharrez gintuzken gauza batek lotzen gaituela. Lokarri oso estua baita, amorrua eta pena, lendabiziko nagore izan zen,
gero lamanadarena. Pentsatu nahi dut txarretik ere irteten dela onena. Eta Iruñan reakzioa dena aldatu zuena. Inflexio puntu bat izan duzen, geroz deus ez da berdina, bai baina ara atzo gauean esnatu zen barnen minan. Giza semeen manadarentzat, naizta ez den San Fermina. Atzoren nunbait ibiliko zen gizon bat zezen egina. Naiz jendearen reakzioak bortxatzerantza-tira, gizonak nahiko zezenduta bai, azken garaion arira. Ultra eskuinaz gizon gaztek bultzatzen duten begira. Azken aldian arrotuta eta arrokerizari dira. Ultra eskuinak bozetan nola jasotzen ditun harrerak, hemen gabiltza trabatu nahian gizon horien karrerak. Jarri ezkero pankartak eta jarri ezkero barrerak, pentsatu nahi dut joango direla aldatzen gure jarrera. Lehengo gizonek esaten zuten, bortxak arazoan nun. Bortxa ikusi eta ikustarazten, ikasi dugu gaur egun. Naiz pedagogi asko falta den, naiz irten bidea urrun. Salatu ez ezik ospatu nahi dut, zenbat indar hartu dugu. Babai indarra hartu da eta ekina aurrera doa, ta ia laizter ardezakegun berdintasunez tragoa. Bien bitarte eman zaiogun aldarri honi margoa, ta olakoei jardiezaiegun bide bat estuagoa. Zatozte, Xabat eta Aroa, favorez. Berrogeita 6 urte dira gaur, Espainiako poliziak Germán Rodríguez erail zuenetik.
1976ko uztailaren 8 hartan, 23 urte zituen Germanek. Josu Txueka historialaria bere bizitza ikartzen aritu da, eta bere hitzen arabera, ez zegoen kasualitatez barrikaden lehen lerroan. Gazte militantea omentzen. Zuek biok, 23 urte beteko dituzue aurten. 46 urte pasa dira, eta garaiak asko aldatu dira noski. Gaur egungo gazteen borroka politikoa nola ikusten duzue, immobilismoagatik hain kritikatua izan den belaunaldi baten ikuspegitik. Beti hobea izan oi baita atzea, ta kostatzen baitzaigu ardurak hartzea. Lehen baizela borroka hori aipatzea, lehen bizi dagokigu guri pentsatzea. Zeri deitzen diogun mobilizatzea, zeri deitzen diogun mobilizatzea. Mobilizatzea da egungo jarduna, erasoen aurrean dugun erantzuna, ta antolatuz denok egiten duguna, konbentzitu behar da besteen garuna, politizatzea da gure eginkizuna. Politizatzea da gure eginkizuna. Hemen bi militante eta hemen bi buru, bakoitzak bere bide eta bere helburu. Baina kaleak sarri hartu ohi ditugu, kapa zabaletara enago seguru. Zer gertatzen ari den ulertzen aldugu, zer gertatzen ari den ulertzen aldugu. Analisi zorrotzta jardun egokiko, leku batean egon gaitezen takito. Lengoa kritikatzen ezkara hasiko, baina ezkara bide txarrean ariko. Polizia inoiz ez dut laguntzat eukiko, polizia ez dut inoiz laguntzat eukiko. Ziak daude ze garaize aro, uste dute gaur egun ez dela oparo. Ta herri mugimendua doa aurrerago, ta ikusteko bizirik dagola zeharo. Iruñera etorri besterik ez dago, Iruñera etorri besterik ez dago. Aniztasunak hemen du adibidea,
non nahi bilatu behar dugu burkidea, defendatu azpeti daukagun idea, sortu nahiko badugu mundu bat librea, bakoitzak aukeratu dezala bidea, bakoitzak aukeratu dezala bidea. Hori jende askori etzaio inporta, garaina hasi baten jarria dagota, gaur egun deus ez dago sarri dugu bota, ai baina euskalduna konta ala konta, beti ari da bere buruaren kontra, beti ari da bere buruaren kontra. Guk aldiz begiratu nahi dugu kanpora, elkartzea bidea ez alda izango ba, aldatu nahi badugu dena betik gora, ondoren denok bizi gaitezen gustora, instituziotatik kanpo izango da, instituziotatik kanpo izango da. Zatoz, Julio. Puntu batzuk jarriko dizkiot Juliori. Julio Sanferminak maite aldituzu, seiean eman nitun 2000 bat pausu, zangoak ezker eskuin ardoari musu, atzetik etorrita ikusiko nauzu. Egitaraua omen dutela anitza, gaitero eta jota eta bersolaritza, aur jolasta, musika, suzirien printza, egitarau anitz bat da gure bizitza. Txosnagunea berriz irekia dela, o plazan antxe dago behar den bezela, parranda ez da soilik tragoa eta jela, nik uste aldarria behar lukeela. Falta zaie alere bikain izateko, bikainak naizta jarri oi gaitun aldeko, nik uste Sanferminak behar balu baleko, harremanetan behar dugula pakeko. Eta zer da orduan dutena sobera, gizon zezenko batzuk ni naizen antzera, egin behar luketenak bingoan atzera, kaletatik joan behar dute etxera. Eskerrik asko, Julio.
Zatozte Maialen eta Xabat, favorez. Persona baten buruan zaudete biok. Maialen, lotxa zara. Xabat, ausardia. Persona horrek, hau da, zuen bizilekua den personak, beti izan du crash bat. Hau da, amodio platoniko bat. Baina kontua da, bere crasha galdutzat eman zuela aspaldi. Sare sozialetan begira, bere crasharen harreman eskaera bat iritsi zaio. Hasi zarete biok xestran berriz ere. Maialen lotxa da, Xabat ausardia. Persona baten buruan bizi dira. Persona horrek bere amodio platonikoa edo astutza dauka urte askoan. Baina iritsi zaio sare sozialetan harreman eskaera bat. Hasi dira lotxa eta ausardia burruka. Galdera utxak lotxa, zainetan barrena, zuk mezua erantzun, nahi duzu urrena. Daren erantzun bat da horrek dakarrena, berriro ezezko bat, 11garrena, berriro ezezko bat, 11garrena. Mezu bat iritsia atzo arratsaldez, auzi urrona dela beste hoien aldez. Berak idatzi dizu, lehengoen galba ez, lotxatia izan zaitez baina tuntuna ez. Lotxatia izan zaitez, baina tuntuna ez. Izazu buru pixkat, egizu atzera, masailak gorrituta, pauso bat ertzera. Ez etzara tuntuna, dakigun antzera, baina tuntunenekin maite mintzen zera, baina tuntunenekin maite mintzen zera. Eta gero bihotzak nolako eztan da, bidali hiru musu hartu azken txanda. Ta ez badu erantzuten dinbi edo danba, bihar idatziozu nahi gabe izan da. Bihar idatziozu nahi gabe izan da. Ez nahi gabe idatzi, ez nahitako mezu, hobe da ezer ez esan, ta ez izan kexu. Ausardiari segiz, bultzada eta pentsu, ja zenbat muturreko hartuta zaudezu, ja zenbat muturreko hartuta zaudezu. Muturreko asarri eman ohi digute, ausardi pixka batez jokatzean truke. Baina 50 badauzkagu guke, jadanik ez dauzkagu 18 urte. Jadanik ez dauzkagu 18 urte.
Nortasuna behar da izenda, jada hartua dugu berrogeira senda, tausardia apaldu noizbait behar zenda, adinarekin lotxa areagotzen da, adinarekin lotxa areagotzen da. Horrek hartu du beraz gugan arrabotsa, honek egin behar du nahiko bide motza. Ze beti izaten da altxatu zahotsa, lehenbizi ausardia eta gero lotsa, lehenbizi ausardia eta gero lotsa. Zato zaroa, favorez. Gai bat jarriko dizutaroa. Lagun artean, ederki pasatzen nuen txupinazoaren osteko orduetan. Etxera zindoazen bitartean ordea, hausnartzeari ekin zenion. Jaietan batzuk ongi pasa dezaten, jende asko dago horren ongi pasatzen ez duena. Sentsazio arraro batekin etxeratu zinen. Lagun artean, ederki pasatzen nuen txupinazoaren osteko orduetan. Etxera zindoazen bitartean ordea, hausnartzeari ekin zenion. Jaietan, batzuk ongi pasa dezaten, jende asko dago horren ongi pasatzen ez duena. Sentsazio arraro batekin etxeratu zinen. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean. Goizean dena zen jai giroa, ta etxean bi guraso, agur esan ta dena zentrago, festa eta txupinazo, alere naizta gaur niri berez, ezer txarrik erez jazo. Ezin ditugu irripar egin eta bi eskuak jaso. Berriro ere salatu dira jaietan hainbat eraso.
Alere batzuk pozik irteten dira etxetik festara, ta beste batzuk ez gaude lasai, guztia ez da algara. Ta pentsatzen dut bide honetan, benetan libre algara. Naiz eta berez lehenpozik irten, naizen herriko plazara. Parranda ez da inoiz parranda, guztiontzako ezpada. Etxera bueltan pasatu ditut 20 minutu inguru, ideiak landuz eta pentsatuz zer ote nuken helburu. Pentsatzen duguen mundu hau, zeinen gaiztoai ze mundu. Alere gauzak aldatzen dira, horretaz nago seguru. Antolakuntzaz eraso denak gainditu behar ditugu. Zatoz orain Xabat. Xabat, oso persona trebea zara eskulanetan, eta aldi berean oso persona adeitsua. Zuk zure eskuez eraikitako opariak egiteko ohitura duzu zure lagunentzat. Atzean dituzun hauei, bakoitzari zer oparituko zenioke? Maialen horren bersolaria, desio dut bere obra, baina gauza bat bai falta zaio, naizta maila izan sobra. Egin diot txapela ariekin bezala, eta eman diot horra. Gainditu asmo omendu eta andoni gainan rekorra. Gainditu asmo omendu eta andoni gainan rekorra. Iruñerako saio aurretik, Xabaten opari printza, zabaldu eta erabiltzea, hori jarri dit baldintza. Ta txapel beltza horra gainditzeko rekorra, hori omen bertsolaritza. Mil esker baina gaur nahiago nun abaniko bat balitza. Mil esker baina gaur nahiago nun abaniko bat balitza. Ta aroari oroigarri bat
bera baitzen itxaron da, ikusiz bera nondik datorren, honekin pozez egon ba, erdian harripila eta forma borobila, eraiki diot rotonda, oroitu dadin Gasteiztar dela beste donon egon da, oroitu dadin Gasteiztar dela beste donon egon da. Esaten duzu bestela oroitu, ezingo banu bezala, egia esan nahiago nuen, Lujan Bioren txapela, ta musu baten ordez, rotonda bat dut berez, jo ezein naizen ergela, pentsatzen nuen eskulanena, beste zentzu baten zela, pentsatzen nuen eskulanena, beste zentzu baten zela. Ta Juliorekin eraiki nahi dut, konfiantzaren zubia, nere ustetan pozez hartuko, du egindakoa ia. Lehenikaria josi arkeztezan erosi, damutiko urduria. San Fermineta joaten denean kamiseta bat txuria, San Fermineta doanerako kamiseta bat txuria. Kamiseta bat artilezkoa, potoloa ta sendoa, nola labean oiaskotxo bat, egos dadin barrengoa. Eskuen erromesa, zara kriston promesa, ta gainera hemengoa. Baina ez zara izango Jorge Oteizaren urrengoa. Baina ez zara izango Jorge Oteizaren urrengoa. Zatozte Julio eta Aroa. Labritera joan zareten bi laguntzareten. Badakizue, azken aldian, dezente hitz egin dela pilotalekuan eta bereziki Labriten bizi den giroa ez dela egokia. Hasi da partida eta zu Aroa kantuan hasi zara partidan zehar. Julio lotxatu xamar eta kezkati nabaritu duzu. Gerriko urdinetik gerriko gorrira, pilotaria hortxeia erori da, pero sigo siendo el rey isiltzaite tira. Nik uste daukazula altuna begira, nik uste daukazula altuna begira. Arro begiratzen dit, zergatik bestela, zu ordea hor zaude,
lotxati bezala, kantuz zeba nabilen diotxut, baina pentsatzen nuen, ai Julio horrela, apustuak kantuan egiten direla, apustuak kantuan egiten direla. Ordea hau labrir da hau ez da marengo, zure joera ezaltzen nuke etengo, hor segitzen baduzu kantuz horren sendo, apustu etzarela bizirik irtengo, apustu etzarela bizirik irtengo. Ziur itzulialko naizela bertara, eta lasai nirekin bueltatuko zara, hemengo tango frontoi hasi zara ara. Julio zapaldu dudan lehen frontoia da, Julio zapaldu dudan lehen frontoia da. Lehen aldia denez ba olakoetan, hasi baino lehenago kantuan kopletan, errespetu pixka bat behar da zorretan, ez dira hola ibiltzen Gasteizko hogetan, ez dira hola ibiltzen Gasteizko hogetan. Nik hemen gisa egin oidutan zarata, naizta diozun eman dizudala lata, orain nire txanda da, ta beraz aparta, pelotan jolastereko nire txanda data, pelotan jolasteko nire txanda data. Zatoz orain Maialen, favorez. Maialen hitz bat emango dizut, eta nahi dituzun bersoak, nahi dituzun doinuak nahi bain bai dituzun astu ere, libre. Eta hau da zuretzako hitza, zapia. Zapia. Zapi batek zenbat du imaginatzeko, festako ta doluko eta gainantzeko. Aukera dut aurrerantz gaur begiratzeko, ta zenbat zapi gorri aurreko zatzeko. San Ferminez ohitura baitago jartzeko, ez zintzur urratuei baizik urratzeko. Doluaren zapiez mintzoari nintzen, batzuk zapien
baitira bizitzen. Ohitura dut deitura, erlijioa izen, mundu musulmandaraz bagara abitzen, igualitze egiteko nik ez dut askisen, oiek berso batean ez dira kabitzen. Askok dauka patrikan zapitxo bat bere, lengo eran kuadroan plantxatua trebe. Ura ateratzen da, xukatzea xede, gaur gisako izaditan, gizona izan dere. Malkoak lehortzeko, oida ala fede, eta legortzen ditu pozarenak ere. Baina filosofia kontutan gainezka, ari gabe hauxe dut azken bola estra. San Ferminak badauka txaranga orkesta, dantzan gazte eta zahak, festan mutil neska. Itzali buru oiek, ta tentetu kresta, zapiak airera eta disfrutatu festa. Julio eta Xabat, zatozte favorez. Herri bereko bi lagun zarete. Xabat, urteak zenera matzan Iruñan lanean, herria utzi eta Iruñan hasi zinen bizitzen duela hilabete batzuk. Julio, gonbidatu duzu aurten San Ferminetara. Eta txupinazoaren egunean, zure Iruñako kuadrillarekin pasa zenuten eguna. Nekatuta zinela eta etxera Julio baino lehenago joan zinen, eta Julio agertu zen ordu batzuk beranduago. Eta gaur bueltatu zarete kuadrillaren gana. Eta konturatu zara mundu guztiak estimu handiz eta bizi guztitik ezagutu lukeen bezala tratatzen duela Julio. Zuri ordea, zure iritziz, kasu gehiegirik ez dute egin. Perdón, ¿qué es lo que están intentando que sea improvisación? Me parecía que era algo parecido. Claro, sí. Yo he visto que era como pero entendí que era un poco así. Ibilia kaletan edota parkean, baina izan zaitzaten hain modu maitean. Julio, zer egin duzu zure aldartean,
Ni etxean eta lonengon bitartean, ni etxean eta lonengon bitartean. Zuleitzan bizi zinen gaur baino lehenago, ordea Volkswagenen hasita akabo. Ni herrian gelditu naiz, nian pozik nago, baina daukat zuk baino mundu geixiago. Baina daukat zuk baino mundu geixiago. Oraindik ezagutu asmotan darraizu, parrandara irten da Iruñeko maixu, baina nola ibilita edanean baizu, non bizizaren ere ahaztu egin zaizu, non bizizaren ere ahaztu egin zaizu. Parrandan genbiltzala esan dit Helenak, Julio aizurekin ze itxaropenak, herri txikitakoak alako xexenak, nik uste nun zerrauak zinetela denak, nik uste nun zerrauak zinetela denak. Esan didate lehenbai alata horrela, anekdotak kontatzen ibili zarela, baina ohartuko diranik egin bezala, kontatutako denak gezurrak direla, kontatutako denak gezurrak direla. Badakizu barrua betetzean ardoz, hornitzen gara berba hitzez da berbaroz, bila besan etorri gara saltoz, saltoz, egin tokia gelan oi bai irugatoz, egin tokia gelan oi bai irugatoz. Zuetzara geratzen zaren bezain trebe, busean zoaz bueltan ta hori mesede, tiketa hartu dizut toria la fede, fundamentuik ez duzu hortarako ere, fundamentuik ez duzu hortarako ere. Hartutik eta bueltan hemen ongi nago, gaur ere egongo da kaletan fandango, berso eta pilota, musika eta trago, Iruña gustatzen zait lehen baino gehiago, Iruña gustatzen zait lehen baino gehiago. Ibili zarela bai hartu dut susmoa, ta gehiago gozatzeko baduzu asmoa, beraz aldatuko dut lehengo planoa, zu gelditu Iruñan ni Leitzara noa, zu gelditu Iruñan ni Leitzara noa. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. You on my mind a lot.
Osatu Jovenin programa. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.